Egualdila aldatu egiten da eguerdi aldera, eta beti joan den igandean gertatu zen bezala, eta urtero bigarren txandako antzat, haizea zertxo bat zakartu egiten da, Hemen ikusten dugu oraingoz, bolada daka dijoala, lasaitzen du, geho zakartzen du, eta tartioitako batian, txanda bate edo bezei mesede egitea. Ezan leike, gaur ez dela joan den igandean gertatzen zen, lehenengo tandak, ja ez du garrantzirik bandera eskuratzeko, baizik ben arteko borroka da. Hortatu, iazko garaipena berriz errepikatzea, eta horiok urte osoan zehar favorito izan eta gero emango aldio huelta joan zen igandean lehen jardunaldian gertatutakoari, galdera asko, eta zer egingo du Hondarribiak, ospatuko aldituzte behar bezala herriko festak, hainbat galdera, nahi aina galderak, abiatu dira orain, abiatu dira, eta momentuz Hondarroa badirudi, ondo abiatu dela baita Kostape ere. Bai, abiatu egin dira, baina ikusten da atera dauneko nola dauden trainerak, Nik uste dut lehenengoan baino okerro zehozela gaizkia hoxe ezan behar ditu. Baina 20 segundu pasa dira, kontrakorik ez dago, baliozko irtera da bera. Bai, eta lehenengoan hori egin bezuten, denak kokaturik ongi ikusi eta da irtera eman eta kitxo, Orain bigarrena den horrekin lehenengoa baino okerragoak eman dute irtera. Argi dagoena zera da, Santurtziarrak bada espadan, azkenegoak izan direla, arraunean azterakoan, Hondarrutarrak alderantziz erne ibili dira. Ikusten da, hasi bezeik ez da egin, 30 segundo, eta ia trainera bat aurretik dijoaz, Borroka aurre egongo da, Hondarruta Santurtzin artean, joan den igandetik 4 segundon aldea dituzte, eta Hondarroak denboraldian zehar erakusten ari da, talde gogorra dela, eta aurrera jongo dela, Hondarroa oso gogor, lehen txampa honetan, ikusten duzu Santurtziaren branka horre pantailaren behekaldean, aurreko ere hor duzu begibiztan, indarrean ditugu guztiak, momentuz hirugarren kaletik aurre hartu du Hondarroako Antiguako amautziak, lehen kaletik hor da Kostape, bigarren kaletik Santurtzi. Nahiko parean hauek, jadanik atzeaturik, naiz eta gaur egurrezko untzia alde batetara utzi eta Santiago Tarrak elkartekoaren fibraskoa erabili urkirolak. Ontzila hauen gain ezan, denboraldian erdiparean jendia dudan zegoen, ikusi behar kontrako estropadetan eta itzazo txarrakin ze ontzia aukeratzen du jendeak, Baina, ikusten da dudik ez dagoela eta jende guztiak, talde guztiak fibrasko ontzia eta zapustu egin dute, Joan den igandean bakarra urtsi izan duzan egurrezko ontziakin eta gaurkorako, Santiago Tarrak utzi dio eta denak fibrasko trainerakin, Hortxe ditugu, akuarion ingurutik pasa eta punta ingurutara hurbiltzen, esfortzu bizian guztiak, eta indarrak oso parekatuak. Nik uste dut, asko esate izan daiteke, baina Hondarroa Santurtzi eta Kostaperen artean, ez dela ez diferentzia, haundirik izango. Hondarrutarak ongi abiatu dira, baina azkar jarri dira. Hauen parean, oraindik ez parean, baina hurbildu bai, alde batetik Santurtzi eta lehen kaletik Kostapere, oraindik ez dagoera bat atzean. Hiru talde hauek, neko parekatuta ikusten dira, eta esan, Kostape joan den igandean oso atzea gehatu balimaten, gaur, ikusten da hor proa hor hartuta daukala, eta nik uste joan den igandean aldean papera oso hona egingo dula, Baina, hauei, zailkapena posto bat aurreatzea oso zail izango da, zergatik alde handia dauka Santurtze den gain, O Santurtze Kostapen gain. Hor dira diferentziak, ez hartu errentak, Hondarroak 5 segundutako errenta du, 20-0 bederatzi egin zuten Hondarrutarrek lehen jardunaldian, Santurtzik 20-14, gero 26 segundutara Kostape dago zailkapenari begira, eta 19 segundutara Urkirolak, Kostape eta Urkiren arteko diferentzia, joan zen igandean oso txikia izan zen, gaur behar bada hau handiagoa izan daiteke. Nik uste du joan den igandean gertatutakoa ez normala, ordo iztilu izan dutena ontzilak eta olatuak eta bar, eta uste genuen, Kostape harritu egin du, Kostape horren atzea ikustea, Badakigu, beste taldei baino berago egongo leikela, baina, nik uste Santurtzekin hor borrokan egoteko asmoa bezala zen, eta atzeo gehiatu zen. Nik uste gaurko estropada honetan bere benetako lana erakutsiko dula, Jose Luis Ezpizia Baserri itxaso zabalean ditugu,
nahiko ondo egoera texentean dago itsasoa ikusirik aste honetan izan ditugun goraberak, haizeak eta 3-4 metrotako latuak, zurlarientzat onak baina arraunean egiteko kezkagarria diren horiek. Bai, denak ureko itsasoko kirola dira, baina bueno, batzuko latu behar dituzten bezala beste batzuk bezain beste, ez? Eta zuk esan bezala, aste guztian zehar itsasua oso zakarra, oso txarra egondu da, eta bueno, egondu dira komentaioak edo, hau atzea utzi beharko zela, bota beharko zela, eta ja izendatuta zegoen aste arte eguna ere, ez? Egiteko hori gertatuko balitz. Atzo ja baretu zen, lasaitu zen, eta bueno, nik uste dut gaur estropada, neko txukuna eta girua ona dagola, ez? Haizean traba hori daukago, baina bueno, hori gauza da, ez? Hor ditugu untziak, Ondarroa aurretik, erreferentzia helikopteroak eskaintzen diguna nahiko egokitzat hartu behar, eta ikus daiteke bai, untzi batetako tartea badagoela, Kostape poliki amore ematen ari da, denboraldi amaiera honetan sartu dute burua kontxan, baina indarraldetik Perun zetorri dira, eta urki ere atzean, Santiago Tarrak elkartekoen untzi erabiltzen ari dira, ez nahastu ikusentzule, urkiko ordezkariak dira, laugarren kaletik ari direnak, momentuz, azken postua. Bai, pixka bat, dihoazte orain, zailkapena nagian, zailkapenak aintzen du bezala, ez? Ondarru lehenengo, Santurtzi eta Kostape. Kostape, zertxo bat atzeago dihoa, oaindik estropadazko gelditzen da, eta jende gaztia dunez, nik uste dut esperientzi asko hartzeko modua dutela estropada hauekin, ez? Ondarroa, bere linea horrei jarraitzen dio, aurtengo denboraldian erakutsi dute goruntz dijoan taldea dela, eta badirudi patroian fitxaketa horreke, laguntza handi eman diola, ez? Inguru hauek denak oso ongi zautzen ditu, eta etekina ja ateratzen dioten, ez? Aber, Mikel, une batetik bestera egingo da bigarren txandaren kaleen zozketa, beraz iruditzen bazaizue, zuzenean eta epaileen ahotsean entzungo dugu nola geratzen den bigarren txandako zozketa hori. Ea ba, gure mikrofon hori hor zabalik epaileen inguruan, 6 minuto 17 segundu, Donibaneko hirugarren kaletik joango dara, horixe da zozketak adierazi duena. Pedro, bi. San Pedro, entzun duzue, bigarren kaleat. Entzun eta ikusi ere bai. Orio, lendabizikotik. Onjarrabi lala. Eta noski, Ondarribin, laugarren kaletik. Hoixe da bazozketa, lehen kaletik Orio, bigarren kaletik San Pedro, hirugarrenetik Donibaneko, eta laugarrenetik Ondarribi. Jose Julian Olasagasti Orioko presidentea, ze iruditzen zaizu balorazioa zozketarena? Hori, estropa bugatu ondoren jakitea. Bakoitza zelan egiten da, kaleak bere eragina ezakit izango du, no ez? Mundu guztia giruta launa izu, baina, unotik angozti, baina irabazi berbaldin, eozin kaletatik egin behar dezu, ez? Joan den igandean, Donibaneko laugarrenetik aritu zen, eta zuek esan duten, behar bada laugarrenetik aritzeak on egin ziola. Zuek gaur lehen kaletik dena den aizeare ez da joan den igandekoa bezalakoa gaur. Ez dakit, guk esan gendu nere hitzak bintzatetzean, ez dakit. Mundu guztiak esan du laugarren kaletik eta lehen da bizikotan dan, aldea izan zuela. Baina hor ez da izekilek, gionek ez gendu nien gure lana eta gaur aber hori betetze deun. Oietxeik, Jose Julian Olasagastiren hitzak. Eta lehen txandari buruzko diferentziak begibiztan. Elena Azpeiteak eman digu zozketaren berri, eta hemen irudiek ematen digute konsolazio txandaren berri. Ondarroa abantaila hartzen, abantaila desientzea gainera, untzi bat zerbait gehiago ere bai, Jose Luis Erkitzia. Bai, untzi baten aldea dago, eta ez dakit jatorra dengue monitoretan ikusten dugun ikuspegi hau, baina badirudi Kostape Santurtzeri aurria hartu diola, ez? Ezan bai, Kostape hor ikusten ziren biru arraunlai guanteakin, badirudi eskutako zerbait minago zerbait izatea, ez? Induta, kailioren bat behar bada. Bai, hori gertatzen zen, lan horiek, Getaritik Donostirako bide luze hortan, hor bai ateratzen ginen dena guanteakin, ez? Bazada ere. Aizu, Ondarroa joan eginda. Diferentzia handia ikusentzule, erne, Ondarrutarrek hartu dute bai errenta, hor dituzue untzien izenak, kaleak, baina irudia garrantzitsua dugu, badoaz kanpo kaldera, maniobra egitera, bitin bat astoratu da gure helikopteroa, baina hor dituzue hurbiletik untzia. Aurretik, Antiguako ama, Ondarrutarrak dotore ari dira.
hor ikusten da trapaila pitin bat kanpokalde horretan, Baserri. Naiz hemen barruan itsasoa bare egon, hor kanpoan haizean eragina ere, ez? Itsaso erekia nola dagoen, haizea beak inatzen duen olatuak, ez? Eta gero, ez nuke ala pentsatuko, baina agian ontziak hor dabiltzazte bueltan, eta bueno, haiek ere uzten duten olatuak, ez? Gira Santurtzi pixkat behera etorri da, lehen gure katamaranak eskainitako irudia, jatorra egokia izan da, lehen postuan ikusi argi eta garbi, 9:27 hor nunbait, Ondarrutarrentzat, Kostape bigarren lehen kaletik 9 segundutara, benetan problema handiak Santurtziarrek, nik uste aurrekoak arraun txikia galdu edo arazoren bat izan duela, penagarria Santurtziarrek egin duten maniobra, eta badoa 4. kaletik Urkirola. Ikusten da denbora tila galdu dula Santurtzik, eta Kostape aurria jandio, aurretik sartu da, eta abantaila handia atea dio Ziabogan, ez? Eta gainera, Ziaboga, Niko Zabala eta ikusi da 4. kale aruntz abiatu direla gehiegi, ez? Eta borroka, hor dago, Ondarruk oso lan txukun egin du, eta Koistaperi, 5-6 segundon aldia atera dizio Ziaboga horretan, ez? Ea ikusten dugun orain, Santurtziarrek izan dako arazoa hortxe, Arraunarekin kale egin du aurrekoak, ikusi duzu, begira Arrauna nun dagoen, ikusten zule, irudi hauetan ikusten da, argi eta garbi, non izan duten arazoa Santurtziarrek eta hor bigarren postua joan egin zaie. Denbora gutxian kalte handia egin leike, ez? Arrauna lehenengo sartu aldian ondo heltzez badizu bere lekuan itzuli egiten da, egin berda Arrauna atera, berriro sartu, eta hori aurretik patroiak jakin izan ezio, jakinen gainen egon ezio, Arraun txikinik ez duzula beak inalak egiten ditu maniobra bakarrik egitea, ez? Baina probelan konfiantzan sartzen zera, horrek porrot egiten du, eta trainera jun egiten zaitu, ez? Eta oso itzuli handia ematen da. Arrauna, barkatu, segi aurrera. Aurrera bena. Ez baditugula dagoeneko lehen txandako Ziabogaren denborak, epailek emandako denborak, Ondarrarentzat 9 minutu 27 segundu, bigarren Kostape 9 minutu 31 segundu, hirugarren Santurtzi, Soterarentzat 9 minutu 34 segundu, eta laugarren Urki 9 minutu 53 segundu. Esan behar da, denbora hauek ez direla behin betikoak, ez direla erabat ofizialak, pixaketa egin arte, badakizue tradizioz goizeko 9etan igandero egin den pixaketa hori aurten edo hobeki esan da, bigarren jardunaldi honetan ez egin dela, utzi egin dela, eta pixaketa egingo da ofiziala balio duena egingo da txanda bakoitzaren bukaeran, eta lehen txandari dagokionez Ondarroa izango da pixaketa egin beharko duena. Eta Ondarroa dugu favorito nabarmena, lehen txanda hau irabazteko, konsolazio txandan hasieratik joan egin dira Ondarrutarrak, lan ona ari dira egiten, eta orain Santurtzik Ziaboga penagarri hori egin eta gero, irudi honek argi eta garbi ematen ditu tarteak. Hor badira pare bat utzi gehiago ere bai, aurretik Ondarrutarrak, Kostape bigarren, Santurtzi hirugarren, berriz segundu batzuk janaian, baina Kostapek badu orain abantaila ona. Kostape ikusten da, Ondarru eta Santurtzen tartean dagola eta erdian, ez? Zertxo bat aurreago erakutsi nahiko dute, joan den igandekoa istripu bat izan dutela, eta beren puntua ez dela ura, ez? Ezan, denbo erditan o lan erditako denborak joan den igandean aldian, Kostape behan minuto batian gainditu du, eta Ondarroak ere, ez? 55 segundo, no. Hortaz, baliteke, itxasuan egoera hobea izatea, edo beak prestakuntza hobeagoan, ez? Eta hori horrela izanik, behar bada baliteke, gaur errekorren bat bertan bera joatea. 2 egunetakoa izan daiteke, eta hortik aurrera hitz egin beharko dugu. Lehenengo tanda erakutsi duna, bigarrengoak erakusten badute, nik uste dute errekorra puskatu baizik eta apurtu, baino zinetan, ez, dudarik gabe. Urte osoan zehar komentatu izan dugu, aurten Arraun elkarte guztiek zuten maila benetan ona zela. Ez Arraun elkarte bat ongi ari zela, baizik eta 3-4 orokorrean puntakoen artean maila ona zegoela. Gaur hori baieztatu egin daiteke. Ikusten da, bateko materialan aldetik eta jendean mutilan prestakuntzakin eta bar, gorakada handia egiten ari dela, ez? Ezan behizik ez dago, 20 minutu geistea, ez? Joan den igandean Donibanekok egintzun denbora
19-33 izan da, bueno, orain arte inden laugarren denboriko onena, ez? Eta, bueno, hor pila bat daude hogeiti jetxileak, eta, bueno, 19 eta hogeita 25 bitartean talde pila bat, ikusten da prestakuntzak orun dikola, eta, bueno, taldeak ere, bueno, hor daude, ez da ezer esaten, baina lehenengo multzu hortan Ondarra Bilare hor dago, ez da aurrerako pauso hori ez du baten, baina, bueno, laugarrena besteai etrabe egiten edo utz bat aprobetxatu nahian hor dago gainean, ez? Eta, bueno, ondarruta hauek ere hemen daude, naiz eta bigarren zailkapenan egon, bigarren tanda honetan, bueno, honorezkoan horre zai, aber norbatek porrot egiten duntak beak sartzeko, ez? Taldeak oraka daundile egin dute hauek. Hemen dituzu irudiak, Urgul ingurutik harturikoak, eta irudiak adierazgarriak dira. Eta berezia da gainera ikustea, Ondarroa atzetik, ia hauen kaletik, hirugarren kaletik orain Santurtzi datorrela, eta baita ere jarraian Urkidorak. Ia lerro bat osatu. Eta pixka bat bigarren kalera joan da lehen kaletik aziren kostape, diferentziak mantendu egin dira, hau da, Ziaboga egin eta berehala izan ditu gorela, azken 5 minutuotan ez da tarte aldaketarik izan. Ziabogako diferentzia mantendu egin dira, ez? Bueno, 3-4 kale horiek erdiparekoa beti onena dira, bueno, direlako neutralak, ez bateat ez besteako. Gero gertatzen denare bai, bueno, legeak agintzen du neurritan, alkarri aldeatze hori da pixka bate beste izaintzeko modu hori, ez bezala, nahiko urrun gelditzen zera, eta, bueno, ezaian aurkako estropada hori edo berotasun hori ez dutu egiten, ez, badirudi bakotxa bere erlojuan aurka dikoa. Orduan pixka bat aldeatze horrek egiten du pixka zuztertu edo jendea pixka bat erneago ibiliazi, ez? Eta erdikoak, bueno, direla kale neutralenak edo alde gutxiena deukatenak, ez? Hor dituzue, erreka utzikoak Arbonaren agindutara, diferentziak desientekoak dira, berehala izango dituzue erreferentziak, bai untzikoak, baita helikopterokoak, estropada osoan zehar, oie bai ditugu ikuspunturik jatorrenak, gutxienez baiara urbildu arte, 16 minutu 8 segundu orain estropada zidenez geroztik, eta ikusi leia, urbiltzen oraindik kanpoan dira, islara iristeko oraindik desiente egin behar dute arraunean, baserrik askotan komentatzen duen bezala, ez despistatu goikaldetik ikusten duzuen beste utzi horrekin, hori berotzeko ariketak egiten ari da txanda nagusiari begira, orain aurretik Ondarroa, Kostape bigarren, Santurtzi hirugarren, Urkirolak laugarren. Bai, hor goiko aldian ikusten zen trainer hori joko adia beroketak egiten, ez? Ogoiko gogor bat zo dute. Oraintxe utzi dute. Ogoiko gogor hori oriotarrek, baina hurbiletik ditugu Santurtziarrak, ez nahaztu ikusten zule, aurretik argi eta garbi Ondarroa. Bigarren irudietan dituzuen Kostapekoak, hirugarren Santurtzi. Zenbat buelta emango dizkiote gaur Santurtziarrek egin duten Ziabogari, penagarria da, egunik garrantzitsuenean, horrelako Ziaboga txarra hartzea. Porrota bueno, Ziabogan zer ikusi handia dauka, ez, aurretik sartu edo atzetik sartu, eta hori gertatu duen bezala, ez, Kostape baino zortxo bat atzeago sartu die, eta arraun hori galtzea, ez, bueno, gehien bat, hor brankan dikoan horrek bere kabu hartuko du okerra hori, baina, bueno, gertatzen dien gauza die, ez. Talde batzuk eramaten dute arraun txikila guk ematen genuen Kostapen, eramaten dute arraun txikila hori zoka batekin lotuta, ez, orduan, bueno, ja kalkuluak askoz xamurrago dira, hartzen duzu arrauna, botzen duzu, eta ja, zintzilik nola geldetzen den, baina neurri iztua duzu, ez. Horrek, bueno, eskuzo pulsoan egin du eta june egin zaio, ez. Aurretik Ondarroa, Jose Luis Erkizia, diferentzi ederra dute, bigarren Kostape, hirugarren Santurtzi, orainik amore eman gabe Santurtziarrak alegin handiari dira egiten, Kostapeko bigarren postuari eutzi naudiote, nik uste dut hori lortuko dutela, baina azken luze honetan Santurtziarrak oso gogorari dira. Eta erabat atzeraturik, zenbat esango nuke. 10 traineru, behar bada 12 ere bai, atzean Urkirolak.
Bai, markatuko dute Urkiloakoak, baina bueno, badirudi beroketak egiten nahi den talde badela, ez, atletikan beren estropada eginez, ez. Koistapekoak, bueno, erakutsi nahiko dute joan den igandekoa ez dela beren puntua izan, eta bueno, ez dute lortuko Santurtzeri bere puesto hori kentzea, ez. Santurtze, nik uste dut jakinen gainean difoazela, bezperako, joan den igandeko errenta hor daukatela, eta bueno, nik uste zailkatuko diela honorezko zandan aparteko bigarren hontan, ez. Aurretik beraz Ondarroa, hauen denbora erreferentzi bezala hartuko dugu, txanda nagusian arituko direnen lana aztertzeko. Txanda nagusiko azkenengoaren denborarekin nolako diferentzia dagoen ondarrutarren lana aztertu egin beharko dugu gero, momentuz, 19 minutu, 14 segundu oraintxe, 17 ordu erlojua, ari dira eman eta eman. Ondarrutarrak aurretik, Kostape bigarren, Santurtzi hirugarren, Urkirolak erabat atzea. Bai, nahiza gaur, zailkapena aldatu gaurko estropadakoa, zailkapen orokorra gaur mantenduko du, ez? Ondarroa, Santurtzi, Kostape eta Urki. Azkenengo aleginetan hortxe dituzue balizak, amaitzear Ondarrutarrak, orantxe, 19:56 bera bai. Bigarren Kostape, ikusi. 20:07, hor dira Santurtziarrak, 20:12, 5 segundu bien artean, eta denbora hartu beharko dugu. 21 minututik bera nahiko lan Urkirolak zartzeko, hor nun bai behar bada bai. Bai, beste guztiak, beste hiruak joan den igandean egintako denbua hobetu egin dute, eta ez Urkik, ez? Urkik franko denbora gehiago pasako du. Oraindik ez da azaldur egin hor eta... Urkikoak hortxe dituzue, azkenengo esfortzua egiten, etxiko dira bai, 53, 54 hor nun bai. 53, hortxe utziko dugu. Beraz, 21etik berak etxi dira, Ondarroa nagusi, denbora, behin-behinekoa guk harturikoa, 19 eta 56. Gero aztertuko dugu hau, bigarren Kostape, hirugarren Santurtzi, laugarren Urkirola, tarte bat iragarkientzat, jaun Andreok, berehala izango duzu ikusgai zuzenean, txanda nagusia, nor lortuko du bandera, Euskal Telebistan izango duzu erantzun. Laizzer arte. Agur bero bat berriz ere ikusentzule, Donostiatik zuzenean 12 eta 11 minutu, Laizzer txanda nagusia azteko prest denak, eta bien bitartean hor dituzue Ondarrutarrak, lehen txandan, konsolazio txandan, garaile izandako gizonak. Eta Juanan Legorburu lankideak badu inguruan protagonistaren bat, aurrera Juanan. Bai, alaxe da Mikel, Ondarroko patroiarekin Asier Lopezekin hitz egiteko asmoa genuen, baina lehen Helen Azpeitiek esan bezala hemen araudialetik aldaketak ere badira, eta epailek berehala hartu ontzia, inortxorekin hitz egin gabe, eta ezertxore sartu gabe, eta pixaketan eraman dute honen bestez, Joseba Arbona, Kostapeko patroia dugu gurekin. Gaur Joseba gustora egindako lanarekin. Bueno, gaur gustora ibilikea, ez? Hori ikusi da, lehengo igandekoa ez zela normala, ez? Eta, gaur ibilikea hiru traineruak hor lehian, da, Ondarrok erabazi digu, baina, zoriona bera egiten. Baina, nor erakutsi da lehengo igandekoa ez zela normala. Alde handia zuen Santurtzik zuekiko, baina nala ere bigarren egin duzue, 10 segundu inguru horretan Ondarruren aldea, eta lehengo igandea baina askoz ere denbora hobea gaur marka egiteko aproposa izan liteke. Marka egiteko ez dakit haize asko dago, ez? Horkan portan haize asko dago, baina, ez dakit nola ibiliko dira beste markazioak. Aurrengo kale horretan zer moduz? Ondo, gaur ez dugu inolako arazorik izan. Eskerrik asko eta zorionak egindako lanagatik. Ez da gutxi hori jakitea, ez da gutxi ez dutela arazorik izan, lehen kaletik hori askotan gertatzen da, gaur gutxienez antolaketak eginiko esfortzuak badirudi ezkerrona izango duela, gutxitan ezaten dute hori arraulariek eta gaur behintzat entzun dugu. Untziak prest, nik uste denbora badugula Helen Azpeitia epaileen gana jo eta denbora hoien berri jakiteko.
Bai, alaxe da, eskuartean ditugu dagoeneko, lehen txandari dagozkion denborak, lehen da biziko Tokio Ondarru gentzat, bere denbora 19 minutu, 56 segundu, bigarren Kostape, 20 minutu, 7 segundu, hirugarren Santurtzi, 20 minutu, 11 segundu, eta laugarren Urki, 20 minutu, 53 segundu. Berriz ere, aipatu behar dugu, joan den igandean bezalaxe, epaileak ez dituztela eunenekoak eman, eta esan digute, joan den igandean esandako gauza berbera, alegia, bigarren txanda bukatu ondoren, emango dituztela denborak euneneko eta guzti. Tira hor dago datua, eunenekoak batuketak egiteko, sailkapen nagusiari begira garrantzitsuak izan daitezke, momentuz ez diferentziak nabarmenak direlako, 5. Ondarroa izateke, 6. Santurtzi, joan zen igandeko errentari esker, 7. Kostape, naiz eta gaur postu bat jan bigarren jardunaldian, eta azken tokian Urkirolak. Untziak hor dira, prest, epailare begibiztan duzue, dena egoki dago, banderatxoa momentu batetik bestera, bera, abiatu dira beraz, untziak, ea 20. segundura arte gora beraren bat dagoen ala ez, momentuz ez dago gora berarik, gogoratu lehen kaletik Orio dugula, bigarren kaletik San Pedro, hirugarren kaletik Donibaneko arraulariak, laugarren kaletik Hondarribia, eta momentuz banderari begira 6 segundu eta 6 eunenekotako abantaila Donibanek San Pedrori, hori 13 eta 56. Beraz, hau ez da ez astu behar, baserri. Denborko hor daude ez, eta orain arteko urduritasunak bukatu die. Aste guztian zeharreko burutazioa bukatu die, eta hemen bakotxatu guzti eman berko du, ez. Ezan, nik ez dakit, baina marka egiteko modu alditzateke, ez. Pentsaturik Ondarro eta hauek lehenengo tandan egin zutela joan den denboan, joan den igandean, eta gaur, Ondarroak bere joan den igandeko 13 segundo nobetu dula, eta pentsaturik egualdia txarragoa dagola, agian apurtzeko moduan dago, Bi egunetako marka behintzat nik uste dut apurtuko dela. Hor dugu lehen erreferentzia, gure aurretik Laizter pasako dira, eta momentuz Orio oso gogorre hasi da, itxuraz estropada apurtzeko asmoz. Oriotarren helburua beharrezkoa litzateke, duten desabantaila hori gainditu alizateko. Itzudik ez dago, ez, beren estropada egitea dihoazte, galtzeko ez daukate ezer eta irabazteko dena, ez. Orduan inalakin haidea egiten, estropada puzkatzeko eta besteak beren ritmotik aldatu azio kentzeko, ez. Ez da bakarra ritmotik aldatu nahi hori jo, baizik eta hemen gure inguruko jendiare eromena, ez dena zoraturik, eta hemen gaude denan tartean, ez errezigin egitugula egin, Zuek lasai ikusten zule, naiz etako jende zinguratuta izan, irudiak ez dituzue faltan izango, eta denbora erreferentziak ere ez. Aurretik Orio, momentuz ari da pixka bat errepikatzen, joan zen lehen jardunaldian gertaturikoa, lehia horretan, Orio eta San Pedroen artean, San Pedro pixka bat atzerago, gero jantzuen, momentuz nik uste azpimarratu behar dugula baita ere, laugarren kaletik Hondarribia, oso gogor hasi dela txanda nagusi honetan. Beste hiru talde horiek San Pedro Donibaneko eta Hondarribi parekatuta dijoazte, eta dauneko ia trainera baten aldea hori jo eraman du aurrea, ez hori joa. Judik ez hauek puzkatzea atera die, eta Donibaneko koi ia 13 segundo, ia 14 segundo dituzte aldia, eta arrauna asko egin beharko dute, ez? Baina ikusten da gogoz atera direla, eta dena puzkatzea dijoaztela, ez? Beste aukerarik ez daukate, beste taktikarik ez dago. Orain Donibanekoak ere pixka bat aurreruntz, Jaun Andreok oso irteera ona, oso hasiera ona Hondarribiak eman duena, hori oso gogor, pentsatziteken bezala hasieratik diferentzia hartzera, estropada apurtzeko asmoz, eta momentuz pixkalat motel ikusten duguna, San Pedro da, Donibaneko berehala. Ikusten dugu gainera Lujandioren keinua, burua. Buruz jokatzeko, ez, burua bere lekuan edukitzeko eta ez berotzeko, ez, zenuke beren ritmoan eta beren laneetan jarraitzeko, ez. Leno aipatzen genuen, eta urterokoa da, ez. Hiru talde, garrantzitsuotan artean talde bate porrota egin baiet, ez. Beti gertatzen da, ateratzea dene irabaztea, eta zure burua atzean ikusten duzunean, galdutzat eramaten duzu. Ez dugu esan nahi dagoeneko San Pedro porrota egin dunik, baina dagoeneko zertxo bat atzeago dago, ez?
Eta Mikel, lehen esan ditugu eta nik uste dute azpimarratzeko datu bat dela, pisaketa ofiziala txanden bukaeran egingo dela, zozketaren bidez erabakitzen da ze untzik pasa behar duen pisaketa hori, eta pentsa nola dauden gauzak, oraintzen bertan etorri da epaileen ordezkaria eta untzi guztietako ordezkaria esan die, bigarren txandako untzi guztiak aritu beharko direla pisaketa hori egiten. Pisaketa beraz, 4 untzientzat, Hondarribia, San Pedro, Orio eta Donibaneko 4ak egin beharko dute. Pentsa nola dauden gauzak, epaileek ez dute ustekabekorik nahi, eta bada zozketa utzi, eta denak pixatzera eramango dituzte gero. Mikel? Bai. Elena esaten ari zen horren inguruan, Juan Ramon Urbietarekin hitz egin dugu estropada hasi baino lehentxeago, hori sebera adierazi digu, eta hemen ez dugu lan egiterik izango bigarren txanda honetan, izan ere berehala epailea etorri eta eraman egingo beditu 4 untziak bisaketa egitera. Noizbait konpondu beharreko kontuak diren, eta honela konpondu nahi dituzte arazo guzti horiek. Bere galdera zera da, pisaketa hori egiten denbora joango da, eta noiz emango dute bandera. Gauzan legez eginda, pisatu ikusi dena txukun dagoen da gero bandera eman behar. Bueno, lehenengo zirabaz egiten da bandera. Horretatik ere badugu gauza bat aipatzeko, alegia bandera emango da, baina gero pisaketa ofiziala ez bada eta bete beharreko arauak betetzen ez badituzte, bandera eskuetatik kendu eta beste norbaiti emango liokete. Horixe da, Gipuzkoako Arraun Federatzeko presidenteak adierazi diguna. Bueno, pentsatuko dute, eta guztio pentsatzen dugu, pisaketan ez dela arazorik izango, baina ez nuke pentsatu ere egin nahi ze gertatuko litzateken, garaileari bandera hori eskutatik kendu eta gero. Uz dezagun hori horrela, Baserri, harrigarria baita. Bai, harrigarria da. Eta bueno, beste aldetik normala da 3, 4 lau partaidean pisaketa egitea, Hata dudarik ez dut alabak egin. Esan, ikusten dela Donibaneko oso ondo ari dela, atetik aurrera, Bai, eta trainera untziak esan nahi nuen, nola hori jo beste untzi batekin etorri den gaur kuesta egileana, baina, beste bigarren modelo bat, badirudi hori jatorrizkoa edo zeagoa dela, Momentuz, San Pedro dabil uste baino motelxeago. Eta Orio oso gogor aziratik espero ziteken bezala, beste zereginik ez zuten, gaur bandera etxeruntz eraman ahal izateko, eta oso ondo ari da Donibaneko, Lujandi ikusi dugu esanaz, lasai burua erabili, errenta dugu, eta momentuz gauzak nola dauden ikusita, Donibaneko entzat ongi jarri dira gauzak. Hain zuzen, hurbilen duten untzia San Pedro, 6 segundutara duten untzia, orain atzerago doalako untzi batetako diferentzia, beste 3 segundu bai. Bai, horregatik da, Juamarik egiten duzkenua kopeta iezuekin juez, buruz jokatzeko, zati, denak ikusten dituzte alboan, hori jo ikusten dute, 14 segundo eta gutxilloik ez daukatela, barruan dagola, eta San Pedro zertxo bat galdua, atzeatua. Orduan, abantaia txikiena San Pedro kintzeukaten, hori oraingoz atze utzia daukate, orduan buruz jokatu ez dio, nik uste dut eskuratzeko modua daukatela, Ikusi, 2 untzien branka, oso parean, Donibaneko eta Orio eta Donibaneko. Bai, referentzia hauek beti izaten dugu, ziurtatzeko, baliza dela honena, Baina, nik uste dut orain baino alde handiagoa Oriok eraman dula, Eta orain zerbait azpimarratzezkeotan, irudi honen arabera, aurretik Donibaneko, Orio ere hor da, oso estropada ona egiten ari da Hondarribia ikusi 4. kaletik, uste baino eskaxago, baina diferentziak ez dira handiak San Pedro. Bai, 4ak hor daude, pare-parean, daude pixka bat elkatuta pinaka, borruka dago Orio eta Donibanekon artean, eta esan Hondarribia ez dago honorezko tandan kasualitatez, baizik eta izugarrizko estropada egiten ari dela, eta orain gozmintzat, San Pedrokin pare-parean dijoa, Hor dituzue, Juan Carlos Fontanen gizonak, helikopterotik hartutako referentzia, 8 minutu eta 2 segundu ikusi non dauden balizak, badute oraindik lana, hurbiltzen ari dira, lehen kaletik Orio, 3. kaletik Donibaneko, Orio, Donibaneko, Orio, zerbait aurreraturik, Hondarribia maila ona ematen, eta San Pedro momentuz pixka bat atzerago. Bai, oain ez badute lortzen pixka bat aurreratzera edo amurrez emateak, bezala San Pedro gaizki pasako luke, Ikusirik ila eta gainera bat atzeatik sartuko litzakela ziabogan, nik uste dut porrota talde batek egin behar eta berak egingo lukela, Oraindik, estropa dasko gelditzen da, baina nola dijoazen gauzak ikusirik.
Bai, eta psikologikoki momentu honetan indartsuen eta seguruen Donibanekoak jardungo dira arraunean. Ez dago zalantzarik, errenta handia dute, San Pedroren aurretik goaz, eta gainetik abantaila hor dute, lasaitzeko, nola bai? Zaila izaten da, baina, bueno, esan lehiteke, orain bezala mantendu ezkio, bueno, beren esku daudela bandera, ez? Hori jo ez da juten, San Pedro zertxo bat atzeago, osea, orain bezala kontrolatzeko modua baluteke, nik uste dut eskuratzen dutela. Hori aurretik doa, ikusi, lehen kaletik, itxi hartu dute, 9:20 hor nun bait, irekiagoa San Juandarrek, ez oso ona, San Pedro ere hor pixka bat aurretik zartu da, Erne Jaun-Andreok, Oriotarrek joan zen jardunaldian baino ziaboga hobeago egin dute, desente hobeagoa, orain hori aurretik, bigarren postuan hortxe dira Donibaneko eta San Pedro hor 2 segundu janditu, Hondarribia laugarren. Irudiak, badirudi pixka bat engainatu egite zutela, ez? Esan ziabogara, hori jo garbi eta argi iritsi dela lehenengo, bigarren iritsi da La Navarra Donibaneko, baino San Pedro, segundo batzuk jan indizka ziabogan, Juan Mari Lujanbio zabaldu eginda pixka bat, eta Juan den igandean gertatu zen bezala Fontanek izugarrizko ziaboga eman du, eta jan indizka segundo batzuk, eta nahizta zertxo bat, nahizta gutxi atletik atera, nik uste dut segundo pare bat jan indizkala Donibanek hori, Hor ari gara ikusten maniobra hori, eta bi bitartean gure helikoteroa jadanik lana egiten berriz ere toki egokia hartzen. Egia zen, gure transmisioen maila komunikabide batzutan komentatzea, ez dut esango kritikatzea, baina bai komentatzea, erresamarra izan daiteke barrua, baina gudak igun nolako gora berak gainditu behar diren, emanaldia behar bezala egiteko, helikopteroak haizearen aurka eta teknika mailako puntu guztiak errespetatuz lana nola egin behar duen gudakigu, eta horregaitik batzutan kosta egiten zaio helikopterari buelta eman eta berriz onuz begira lan egitea, baina berriz ere gehienetan bezala azkar egin dute maniobra hori, zuzeneko irudi jatorra duzu hau, hori aurretik oso parean Donibaneko eta San Pedro eta Donibaneko, orain pitin bat amore eman da laugarren, Hondarribia, Jose Luis Arkitzia. Ikusten da, San Pedrokin 6 segundon aldia dauka, oraindik ez dira hainbesteaino urbildu, eta nik uste orain gozmintzat, dijoan bezala bandera eskuratzen dutela Donibanekok, ez? Hondarribiak ere, barkatu, aurrera. Elena. Eskuartean genituela alegia ziabogaren denborak, eta Oriorentzat 4 segunduko aldia, 9 minutu, 19 segundu Oriotarrentzat, bigarren Donibaneko 9 minutu 23 segundu bakar baten aldeaz, hirugarren San Pedro 9 minutu 24 segundu, eta laugarren Hondarribi 9 minutu 27 segundu. Ea bazte gertatzen den, beste datu bat Hondarribia orain laugarren 9:27, Hondarroa lehen txandan onena 9:27. Erreferentzi bat egokia. Erreferentzi egokia, eta ikusten dugu joan den igandean egin zituzten denboakin lan erditan, nik uste akabo, gure errekorra pikota joko zaigu. Gaur errekorren eguna izan daiteke. Egun bateko marka 9:23, San Pedro du, bi egunetakoa, San Juandarren denbora 20:17. Erne gaur bukaeran egun historikoa izan daiteke, denbora onak lortzeko bidean baitira untzia. Kanpoaruntz egoaizea bezala laguntza pixar bat izan dutela, orain aurkakoa izango dute, baina nik uste dut oraindik errekorra puzkatzeko moduan daudela. Hori aurretik San Pedro eta Donibaneko nahiko parekatuak, baina Erne oraingo diferentzia ez da nahikoa Oriotarrentzat. Ez da gutxiagorik ere. Donibanekok 13 segundu luzetako errenta du. Oraindik 13 minutu, gutxienez beste 6 minutu terdiko lana falta da, eta hori garrantzitsua izan daiteke. Nik uste dut, Arakuan kanpoaruntzekoan Juamarik esatezun buruz jokatzeko, orain ikusirik hiru taldeak alkarren onduan daudela, oraindik buru gehiago jokatuko dute. Ez gero gaina, arraunlaia beak ere ikusten dute alboan dituztela etzaiak, eta Juamarik esan beharrik ez daukate, badakate beak buruan ze denbo daukate joan den igandekoa, eta mantentziak nik uste dut eskuratu daukatela. Hor dira, epailea tartean dela, atzetik aurrera,
Hondarribia, Donibaneko, San Pedro eta Orio. Momentu honetan, Oriok utzi pare bateko abantaila, 6 bat segundu. San Pedro hori, beraz, joan zen jardunaldian bien artean izandako diferentzia hor nun bai, baina Donibaneko Orio baino zer esango genuke, 7-8 segundu gehienez. Gehiago ez momentu honetan. Bai, ikusten da, bueno, trainera pare baten aldea dagola, eta, bueno, trainera pare bat hor dira, 6-7 bat segundo. Nik uste dut, hiru taldeak, bakotxa bere paperean eutziz dihoaztela, eta, bueno, eusteko geinadunak Donibaneko arraulariak da, ez? Nik uste, bueno, ikusiri besteak alboan daukatela hor mantentziakin nahiko dute, ez? Orain, ezin da prestatu gidoi hobeagorik. Alfred Kiko berak ere firmatuko lukea. San Pedroko ordezkariak, delegatua Jose Manuel Santos eta Luis Javier Salaberria, eta erderaz esan dute, eta nik hitz esango dut. Esta bandera ez para Donibaneko. Alaxe entzun diegu, eta beraz nik uste beste zer gauza baino adierazgarriagoa dela berak aipatutako edo esandako esaldi hori. Bueno, batematek esan du hemen bai, hori alazala, eta nik alare gogor ikustez bai. Gauza, iruditzen zait pixkat, bueno, hori jo gure aurretik eta gure Donibaneko baina horrezio ongo gehala, baina 6 segundu momentu honetan asko da. Seguro parian gatoz. Ba hori etxeak izan ituzten, San Pedroko ordezkarien hitzak aurrera doan neurrian estropada beren itxaropenak eta urriagoa. Zaila da bai, San Pedro tarrentzat, hemen gaur garaipena lortu eta ez hori bakarrik baizik eta Donibaneko joan zen igandean lortutako abantaila gainditzea. Ikusi, oso parean direla biak, horiek momentuz abantaila du, txanda nagusia birabazteko ongi kokatuak dira, baina behar bada hori ez da nahikoa izango, eta Erne Hondarribiarekin, hauen estropada ona baita. Bai, leheno aipatzen genuen, bueno, talde batek edo besteke porrota egiten dula, gertatzen dela olako estropa eta, baina ikusirik gau nola dihoazten gauzak, hemen porrotik ez du inork ere egin taldetxok ere, eta bueno, borroka ez du handi joaztela, eta dirudi, bueno, Hondarribia zertxo bat aurreatu edikoa. Aizu, Jose Luis, aspaldi ez genuen ikusi eta urteak dira, hemen transmisioak egiten ari garela, eta lehendikan ere bai, ikusten estropadak, txanda nagusian launtziak horrela ikustea, beretan goimailakoa da, hone frogatzen du, hemen urte osoan zehar jendeak lan asko egiten duela, eta Erne gero krono aztertu beharko du. Bai, hasieran aipatzen genuen hori, jendean prestakuntza eta materialak etoia gorakada hundile egiten naizela, eta ikusi bestik ez dago, honorezko tandako lau ontziak daude, 6 segundon barruan, eta beste urteetan gertatzen dena, talden bate porrot egitea, oraingoan ez da gertatu, ikusten da, prestakuntza ona dela, eta psikologikoki, bai, ez fizikoki bakarra. Amur ez dule inork eramaten, eta denak matematikoki hor dikoazela bakotza beria eutziz, ez? Hondarribiaren lanarekin txundituta nago. Argi eta garbi esan behar dizu, jardun gara ezaten, tira, 3 favoritoak hortxe, 3 favoritoak gogor, Hondarribiaren lan hasieratik egokia iruditu zaigu, baina egia esan gauzak oso txukun ari dira egiten. Orio aurretik dator, baina nik uste dut abantaila hau ez dutela nahikoa izango bandera irabazteko. Astean zehar, entzun ditut irratia gurekin arraunean ibiletakoa Luis Mari Etxar, Hondarribiko preparatzaileak egindako elkarrizketan torrela, eta esaten zuen, informazioak eta medio guztiak denak bakarra aipatzen zutela 3 trainera horiek, baina beak ere hor zeudezela, hori dion gandik 6 segundota zeuzela, eta ez daukatela denak galduta, eta asko segundillo ikusirik gaur ze gertatzen ari den, San Pedro eta Donibaneko peran aurretik dihoaz, Momentu honetan, Akuario Lorean, gure inguruan, gure referentzi zuzena erabiliz, hori aurretik, Hondarribia 2, Donibaneko 3, San Pedro 4. San Pedro amore eman du, gaurko honetan San Pedro tarrek ezin izango dute, joan zen urteko errepikapena lortu, beraz, Orio txanda nagusi irabaz dezake, nik uste gauzak asko aldatzen ez badira irabaziko dutela, baina bandera, gauza nola doden ikusita, Donibaneko entzat izango da. Bai, ikusgarria dago orain gertatzen ari dena, nik uste oiolarrua ateata gaudela hemen gu ere, eta ikusiri, hemen inguruko oiuak eta gainekoekin ez. Nik uste Donibaneko oso buruz estropada polite egiten ari dela, ezaiak zaintzen ari da, badaki bere denboan barruan daudela denak, eta Hondarribiko eta hori jok jute horrek dio axola hundirik,
baizik eta bere zailik ondina San Pedro atzetik ikusirik, nik uste izugarrizko estropada egiten ari direla. Eta Donibanekorentzat beste referentzi bat orain baita ere Hondarribia lan ona egiten ari da aurretik doaz, eustea momentu honetan nahikoa dute. Bai, nik uste dut, eustea denborak eta posizio horiek egina daukala, ez? Nik uste dut, hori ja matematikoki badakite beak bandera beren eskion dagoela, eta nik uste dut nahiko lasai etorriko direla dudari gabe, utzi gabe, ez amurreman gabe. Ea, azken txampan Oriotarrak, 19. minutuan sartu gara, marka 19-23 San Pedrorena, ikusi. Ez dute hobetuko, ez dut uste. Ez, egun batekoa ez, baina bi egunekoa, segur apurtuko dutela pila bat, ez? Zati, Donibaneko beak apurtzeko bakarra 20 minutukin nahikoa luke, ez? Eta, 20 minutu tokitan geratuko dira, ez? Badoaz Oriotarra, azkenengo esportzua egite. Orai, 19-23. 37 Hondarribia. 41 Donibaneko bandera, Donibanekorentzat 8 segundu jandizkio Oriok Donibanekori, behin-behineko denbora da gure referentzia, baina horrek ez du gehiagorako balio. Beraz, esan dezagun, papatean, bandera Donibanekorentzat, zailkapen nagusiari begira Oriok aurre hartuko dio San Pedrori. San Pedro, hortxe, 3. postuan, Hondarribiak oso estropada ona egin du, eutxe egingo dio 4. postuari. Donibanekorentzat zorionak hor dituzue gizonak pozik, Oriok txanda nagusi irabazi du, helburu bezala hori zuten, baina joan zen igandeko errenta oso ondo erabili dute San Juan darrek, Donibanekoek hor dituzue, posaren pose. Ez da gutxioako,